Euskara baino hizkuntza txikiagoak ezagutu ditugu, baita handiagoak ere. Baina hiztun kopurua ez da hizkuntza baten bizi indarra neurtzeko aintzat hartu behar den faktore bakarra. Bestelako faktoreak ere hartzen ditu aintzat Calvet barometroak. Baina nor da Calvet? Googleen bilatzen baduzue, aurkituko duzue bere argazkia. Ez, hori margolaria da. Eta gure Calvet Frantziako soziolinguistarik garrantzitsuenetako bat da. Ezta ere, ez dago argazki zahar horretan. Beherago dago argazkia. Baizea, tira gora. Hauxe duzue Calvet, izen bereko barometroaren egilea. 500.000 hiztunetik gora dituzten munduko hizkuntzen bizi indarra neurtu du 11 aldagairen arabera, guztira 563 hizkuntza kontutan hartu. Eta hizkuntza horien artean, Calvet barometroak euskara 51garren lekuan kokatzen du mazedonieraren eta letonieraren artean. Ez da marka txarra, eh? Barometroak garrantzi handia ematen die internet eta sare sozialei. Wikipedian esate baterako euskarak presentzia handia du. 160.000 artikulutik gora. Bertan erabiltzen diren 280 hizkuntzetatik euskara 35garren tokian dago, artikulu kopuruaren arabera. Twitter berriz, 38 hizkuntzetan bakarrik erabil daiteke, eta aizue, euskera da horietako bat.